Furra, furra, fandangua. Bueno, Leire, beste urte batez ere, Lizarribar denda kanpoan hementsi duzuen maila jarrita, ze muzkorrera izan da urtengoan. Momentuz oso nasigea, goiza da, Eta guaindikan jende gehi etorriko da guardi alderago, baina, bueno, pozi gaude, ematen dugun politia izango dela. Normalean jendeak gustura hartzen du braderi hau egitarena. Nobedadea da, eta batzuk pikatze beste batzuk ez, baina behintzat animazio ematen dio herriai, orduan animazio ematen dion guztien ikustetona dela, herriarentzako behintzat. Eta herriarentzat aparte, dendaentzat, ez muzko ikusten duzu hau, aukera politia da sobranteak entzeko edo? Bai, hortako jarri gara, ez da. Denoi gelditzen zaigu almazenian, beste gauza sueltok edo... Eta orduan, bide honez, aberratatzen ditugun. Eta hola, almazenen leku goi eukitzeko, bestela... Oraingoan, suerte izan duzu, seguraldia bentsat ez du euririkai, bero egiten du? Eskerrak, bestela hau biakin izango litzakein. Pena izango litzake. Ez da lehenengo urte, zuek jartzen duzuena, urtero egiten duzu. Bueno, bigarren urtea da, bigarrengo urtea da, lehengo urten ingen duen da, ondo, baina gauza batzuk ikasi ditugu, da bain ustez hobetu indegula gauza. Gaurkoan egun luze izango da, egun guzti hemen egon barko duzue maila zaintzen? Baina guk truko bat daukau, taberna dauzkau ingune, orduan kafetxo bat beste hartuko du, eta ondo jarraituko du, pintxo bate bai, eta bai da, moldatuko gea. Bena, maia, ikusten dugu zuek ere zuen maia prest duzuela, orain arte jendez tope egon zareten normala nola izaten alda? Aurten da bigarrengo aldia, eta egia esan lehen urten bai hola xibili ginen, da jendeak oitxoia bilatu nahien, eta diru gutxikin pixka kajoia bete nahien, bai. Positiboki ikusten duzu bai Tolosan entzat eta bai zuen dendarentzat? Bai, beti gelitzen zaizkizu gauzak atzea, eta orduan, lehengo temporadako izan dian gauzak, bateratzen dituzu merkexego, eta zukola udaberrian jateratzen dituzu berriak, eta behieko gustora eta gure bai egia esan. Jendeak eskertuko du, ez? Bai, pentsatzen, jendeak gustatzen zaio, txoioa bilatzea tablata bai, gustatzen zaio bai. Eta azoka honek modu batera ere giro alaitzen du Tolosan, ez? Jendeak kalera ateratzea ere animatuko du, ez? Larumetan beti biltzen da jendea, baina bai, aitzaki honekin, pixkat kaleak begiratu, denda bakoitzak zatera duen ikusi, eta bai, giroa da, gero gainez pintxo bat oparitzen deu, eta horreko bai jendea, guztua jaten da pintxo bat. Eta datorren urtean, 3. izango da, ez? Pentsatze bai, ez? Iaz hasi ginen, abertzen muz funtzionatzen da jendea guztua gelditu zen. Aurten, iaz ginen 20 denda, aurten 70. 200 bazkide geha, osea, oa indikan badaukagu zeina, bai. Pentsatze bai, ez izango ala. Bueno, Maite, zer moduz dijo urtengo braderia, oraingoan? Niretzako lehendabiziko urtea da, eta ambiente oso politia dago, egia esan. Aprobetxatzen dugu gauz normalak, urte guzin sobratu ianak, prezio merke xamarren saltzea, zergatikan hoi da, objektibo hoi da. Eta oso ondo, nik uste ambiente oso politia daula. Eta jendeak eskartzen dula bai, asko. Ikusten dugu jende desentekin zabiltzatela, hori ere ona izango da, ez? Bai, gustatzen zaizu, behin kale atera eta bakarrik sentitzeare ez da ona, baina bai, jendeak oso ondo responditzen nahi da eta gustua. Bai, gauza merkea die, eta aprobetxatu behar dia. Eta aprobetxatu, denoi hoxi izateizu, eta aprobetxatu momentu hau. Eta eguraldiarekin ere zorte izan duzu, ez? Gaur ebirik ez dago, bero pixka bat ere egiten du? Egualdia dago espeziala, eta itxoin pixkat emenikan aurrea musika eta dena izango dugu, eta ambientea berezia, egun guziko berezia, oso ona, izango dugu. Bai. Hortxe duzu fandangua, geure